Aztertuko dugu zer den Schrödinger ekuazioen emaitzak dioten gure potentzial langaren kasuan eta partikulen energia V0 baino txikiagoa den kasuan. Beraz, kasu hauxe aztertuko dugu eta grafikoki jar dezakegu partikulen energia horrelako gauza bat dugula. Beraz, gure helburua azken finean izango da betilez aztertzea denbora independentea den Schrödinger ekuazioa. Beraz, hau da aztertu beharrekoa. Zer gertatzen da? Kasu honetan, energia potentzialak hiru tartetan definituta dagoela. Eta hori dela eta orduan, emaitzak hiru tartetan banatuko ditugula ere. Tarte bakoitzean, energia potentziala konstantea dugu, eta tarte bakoitzean daukagun energia potentziala jarri beharko dugu. Orduan, esate baterako, zeintzu dira tarteak azken finean, daukagu tarte bat hemen, hau izango da tarte bat, bigarren tartea energia potentzia konstante V0 denekoa, eta hirugarrena atik infinitora. Orduan, lehenengo tartean daukagun Schrödinger ekuazioa zein da energia potentziala 0 denez, tarte horretan daukagun Schrödinger ekuazioa hauxe geratzen zaigu. Partikula askeari dagokionaren berdina. Beraz, hau da aztertu behar duguna. Ja, esperientziarekin, ez dugu garatu behar, azken finean badakigu zeintzu diren hemetik aterako diren emaitzak. Hemetik aterako direnak dira bi uin lauen kombinazio lineala. Beraz, psi bat, hau da, bat tartean daukagun uin funtzioa da a eber ik bat x gehi b eber minus ik bat xen kombinazio lineala. Nortxe agertzen den k bat hori den erro bi me zati h bar. Hori da lehenengoan. Bigarrenean daukagun energia potentziala konstantea da, V0. Beraz, ekuazio diferentziala, Schrödinger ekuazio diferentziala, hauxe, V0, psi. Hemen ere, daukagun energia, V0 baino txikioa da, beraz, klasikoki zonalde debekatu batean gaude, eta hortxe ditugun emaitzak, baita esponentzialak dira, baina esponentzial errealak ateratzen zaizkigu. Orduan, bigarren zonalde horretan, ditugun emaitzak dira c eber k bi x gehi d eber minus k bi x. Non k bi, erro bi m, kasu honetan V0 kene den. Zati h bar. Eta hirugarren zonaldean, berriro, lehenengoan dugunaren berdina dugu, ekuazioa. Beraz, hau da, kasuetan energia potentziala 0 da, ez daukagu horren ekarpenik, eta nola ez, berriro ere, hortxe ditugun emaitzak dira uin lauak. Eber ik bat x, kasu honetan ere, geratzen zaigun koefizientea ere, k bat daukagu lehenengoaren berdina. Zonalde honetan, beste v diferente bat izango bagenu, orduan k hori diferentea izango litzateke, bai? F eber minus ik bat x. Non k bat lehenengoaren berdina den. Orain aztertu behar dugu, mugalde baldintzak eta jarraitasuna. Kasu honetan, ez dago inolako arazorik mugalde baldintzean, ze hauin funtzioa inon ez zaigulako infinitu egiten. Arazo egoten da esponentzial errealekin. Baina kasu honetan, tartea, non esponentzial errealak baliagarriak diren mugatua dago. Ez da inon infinituan edo minus infinitorantz egiten. Hori dela eta orduan, ez dago inolako arazorik. Eta infinituan eta minus infinituan partikula askeari dagokion ekarpenak ditugu, bai? Beraz, ez daukago arazorik mugalde baldintzarekin. Orduan, gure helburua izango da oraintxe jarraitasunak aplikatzea.
jarraitasunak. Hori da aplikatuko ditu. Orduan, jarraitasunak zein puntutan? X berdin 0 eta X berdin A. Hortxe da konexioa, hortxe egin behar ditugu konexioa. Bueno, beraz, jarraitasuna aplikatzerakoan, aplikatuko dugu, bai uin funtziorako eta honen deribaturako, bi puntutan aplikatu behar dugunez, orduan hortik ateratzen ditugu 4 baldintza. Zenbat koefiziente ditugu hemen? 6. 6 koefiziente, 4 baldintza, beraz, azkenean libre geratuko zaizkigu 2 konstante. Beraz, aurrekoan egin duen bezala, aukeratuko dugu, partikula eskerretik datorrela. Hori dela eta orduan, eskubi aldean, ez dauka zentzurik eskerrantzako fluxurik egotea, ez dauka zentzurik. Hau da, esker aldean, momentuen ekarpen negatiboa egotea ez dauka zentzurik. Orduan, egingo duguna guk aukeratzen dugulako egoera horrelakoa izatea, ez da derrigortuta gaudelako, ez? Baizik eta daukagun askatasun hori dela eta bi konstante menpean geratzen zaigula, beraz, askatasun hori dela eta guk hartuko dugun baldintza, batez ere gero azterpena konkretoa egiteko, kontsideratuko dugu eskerretik datorrela. Orduan, partikula, bator, eskerretik bator, orduan horrek suposatzen du F 0 izatea. Oda, kontsideratzen badugu partikula ez eskerretik baizik eta eskuinetik datorrela, orduan, kasu horretan, ez luke inolako zentzurik izango hemen eskerreko ekarpenean eskumarantzako ekarpenik egotea, eta kasu horretan, A0 aukeratuko genuke. Elo bi bai eskerretik edo eskuinetik etorri albada, orduan biak egon behar dira, bai A-ren ekarpena eta F-ren ekarpenak egon behar diren. Baina, hau da, azterpena errazago egiteko, eta batez ere, hortik informazio gehiago ateratzeko, transmisio eta slapen koefiziente informazio ateratzeko, orduan, suposatuko dugu partikula eskerretik datorrela. Bueno, hori dela eta orduan, honi dagokion ekarpenik, ez daukagu. Orduan, hasiko gara beraz jarraitasunen baldintzekin, eta jarraitasuna lehenengo aplikatuko jarraitasuna, esatu bateko X berdin 0an, uin funtzioa eskerrean eta eskubian, 0tik eskerrean eta 0tik eskubian, horrek esan edu psi bat eta psi bi 0an berdinak izan behar direla. Eta horrek zer esan edu? Ateratzen dugun baldintza da A gehi B dala berdin C gehi D. Bigarren baldintza bat. Bigarren baldintza da uin funtzioa A puntuan jarraitu izatea. Horrek esan edu psi bi eta psi iru berdinak izatea A puntuan. Eta horrek zer ekartzen du? Ekartzen duena da C eber K bi A gehi D eber minus K bi A dala berdin E eber I K bat A. Ondo? Hirugarren baldintza orain gauza bera baina deribatuekin. Orduan, lehenengo deribatua 0an jarraitu izatea. Beraz, horretarako hartu behar dugu uin funtzioen deribatuak. Deribatuak egiterakoan IK bat ateratzen zaigu, bai? Orduan, aterako zaigu IK bat A ken B dala berdin K bi C ken D. Eta laugarren baldintza bat gauza bera, baina A puntuan. Hau da, deribatuak jarraituak izatea, baina A puntuan. Eta hortik ateratzen zaigu beste baldintza. K bi C eber K bi A minus D eber minus K bi A IK bat eber IK bat A bider E. Oso ondo. Beraz, hauek dira ditugun ekuazioak, 4 ekuazio ditugu, hemetik 5 ditugu 5 konstante ateratzeko, beraz,
danak, ekuazio edo konstante guztiak baten funtzioan jarritzakegu. Geratzen zaigun sistema ikusten duzuenez ez da batere erraza, baina hau landu ezkero, halako sistemak, oda, bai matematikarekin eta halakoekin aztertu egin daitezke, bai? Zeretan, zenbait eta baldintzen kopurua gehiagotzean, zer esanik ez, geratzen zaigun sistema gero eta handiagoa dugu, eta heltzen da momentu batean on hause, eskuz egitea gero eta zailagoa dela, baina matematikarako eta horrelako programetarako ez da gauza zaila izaten. Bueno, hau dela eta orduan hemetik ateratzen ditugun erlazioak, konstanten arteko erlazioa, hau etxek dira. Adibidez, dana jarriko dugu konstante guztiak haren funtzioa. Ateratzen zaiguna da, leheneko jarriko dugu beren adierazpena, be dugu k bat karratu gehi k bi karratu sinu hiperboliko k bia bidera danaren funtzioan, bai, zati k bat karratu gen k bi karratu sinu hiperboliko k bi a gehi bi k bat k bi kosinu hiperboliko k bia. Badaukagu haren adierazpena. Zeren adierazpena? K bat i k bi gen k bat eber minus k bia bidera. Zati k bat karratu minus k bi karratu sinu hiperboliko k bia gehi bi i k bat k bi kosinu hiperboliko k bia. Ikusten zuenez, zatitzen dagoena guztietan berdina da, baina jarriko dut azkenean geratzen zaigun guztien adierazpena. Eren balioa da bi i k bat k bi a zati k bat karratu gen k bi karratu, dakizuen ez da, sinu hiperboliko k bi a, dakizuen adino ze horrekoen berdina dalako. Bi i k bat k bi kosinu hiperboliko k bia. Eta azkenik, geratzen zaigun d da berdin k bat bider i k bat i k bi gehi k bat biderkatzen dago e k bi a eta zatitzen k bat karratu minus k bi karratu azkenekoa denez jarriko dut, baina horrekoen berdina da. Bi, k bat, bi, sinu hiperboliko, k bi a. Hauek dira ateratzen diren konstanteen balioak, beste haren funtzioan, printzipioz a, normalizatzekotan, a mugatu hori, mugatuta egongo litzateke. Gertatzen dena da, dakizuen bezala, halako funtzioekin, on partikulazkiaren antza duten funtzioekin, ezin dutugula normalizatu, beraz, haren funtzioan utziko dugu. Beraz, B, C, D eta eren adierazpenak hementxe ordezkatzen baditugu, orduan aterako genituzken zein den, geratzen zaigun autofuntzioen adierazpena. Eta printzipioz, energia edozein bat izan daiteke, ez dago mugatuta. Esan genuen bezala, bakarrik mugatuta eta balio diskretoak izango ditugu, egoera lotuak ditugunean, eta kasu honetan ez daukagu egoera lotuak. Orduan, zer da hemen benetan harrigarria dana? Hementxe, ikusten duzuenez, lehenengo eta behin, aurrekoan gertatu zaigun bezala, uin funtzioa erdiko tartean, hemen, ez da zero.
ez da 0, hemen, ez da 0. Bai, printzipioz esponentzial hau dela eta txikiagotu egingo da, baina ez da 0. Eta gero, hirugarren tarte honetan, badaukagu ekarpen bat ere, eskumerantza doaneko fluxuarekin lotuta. Orduan, honen arabera, ematen du, partikula eskerretik etorrita, badagoela probabilitate bat, bai, erdian egoteko, zonalde hori, erabat debekatuta egon arren, eta eskerrerantza heltzeko ere, hau da, barrera hori, langa hori, zeharkatzeko aukera, dirudienez, badago. Gero aztertuko dugu, gure islapen eta transmisio koefizienteak aztertzerakoan ikusiko dugu zein den probabilitate hori, bai? Langa hori zeharkatzeko probabilitatea, baina argi dago, probabilitate hori ez du ematen 0 denik. Eta hori, benetan, emaitza erabat kuantikoa da, eta esperimentalki behatzeko moduko emaitza bat.